Goazen puzokikoan. Itxaspeko sumendia. Hori da, orain helduko gor. Dorozian, utzi behingoz liburu hori. Laguntza behar dugu hemen. Itxaron pixka bat, itxaron. Argibideak behar bezala jarraitu behar dira lana ondo osatzeko. Egunon, aurrak. Ai ba, humanoidus eruptus bat. Zer? Kontuz! Lastima. Carlos, nire ikerketen arabera esango nuke piezatxo bat falta zaizula. Hobe zenuke beti irakurtzen eta ikertzen jardun beharrean lana bukatzen laguntzea. Eta zuk denbora gehiago emango bazenu ikertzen, jakingo zenuke nola osatu munduko bola. Ona? Ezingo duzue munduko bola hori osorik muntatu, pieza guztiak izan arte. Beraz, pieza bat falta da hemen. Hori banekien. Jakina ba pieza bat falta dela. Uarte bat da, eta hain berria ze, oraindik aurkitu gabe dagoen. Nola egongo da horren uarte berriri? Dagoeneko dena sortuta dago? Bai, lurra ez da inoiz aldatzen. Hala bai! Halaxe da, lurra etengabe ari da aldatzen. Zuen oinen azpian bertan. Benetan? Baietz aurkitu uarte berri hori nire libururen batean. Nola du izena? Zeizen eukiko du aurkitu gabe badago oraindik. Jakina. Gainera zure liburuetan aztarnarik aurkitzen duzunerako, guk aurkitu dugu uarte misteriotsu hori eta eman diogu izena. Proposamen benetan baikorra egin duzu, Carlos. Eraginankei etorri nahi baduzue. Ez zitzaizun kanpo ekintza bat egitea hautuko ez da andereño. Ai! Autobusera! Bidaiariok, kapitaina ari zaizue. Neure eta tripulazioaren izenean, ongi etorria ematen dizuet autobus magikoaren negaldira. Autobusa, egin egitekoa! Aurrera! Aurrak, daramagun abiadurarekin uste nuen baino askoz. Lehenago azalduko da uarte berria. Uarte berria azalduko dela? Araudiak agintzen duenez, gogorarazi nahi dizuet debekatuta dagoela azazkalak jatea airean. Uartea aurkitzen dugunean, zeizen jarriko diogu. Adibidez, neronek aurkitu dudanez uarte hau, orain egokien datorkion izena da Carlos Uartea. Ez da pentsatu ere. Oso izen itxusia da uarte batentzat. Nola deitu behar diozu ba? Nire ikerketen araberako uartea? Ponpoxo egi geratzen da. Itxaron pixka bat, izenak datozen liburu bat aukatemen. Izen bat ere ezin duzu asmatu liburuetan begiratu gabe? Ea zer daukagun. Hau polita da, paradisu uartea. Ez errazegia iragartzeko. Izen polita da baita ere? Izaro uartea. Ez, izen hori erabilita dago jada. Blai eginda amaituko dugula dirudi andereño. Ez begiratu beti alde ilunari, Ralfi. Hoiek ez dira euri odeiak, kea eta arrautsa besterik ez dira. Eta esan nahi dute egon behar genuen lekuan gaudela. Ikusten duzuen olakoak diren? Ez duzue usainik hartzen? Niri ez begiratu. Leioak errautzez estali dira? Ipini eserlekuak tente aurrak, eta prestatu lurreratzeko. Ezin gara orain lurreratu, ez dugu ikusiko norakoa zen. Lasai, Arnold, minutu batzuk falta dira lurreratzen hasteko. Beto esan da segundo batzuk.
Ez kezkatu, txikia! Uin gainera, autobusa! Aupa! Tutuan! Zergatik ez deitu empiriko uartea? Ez dago gaizki? Lehorreratu behar dutenek! Ez da inon lehorrik ikusten andereño. Pikin bat goizegi etorri garelakokin. Nik beti esan dudan lez, irten kanpora eta arakatu! Nola egiten ote du hori? Kostata pentsatzen dut. Gure andereñok izkurnek esaten duen lez, uartea lehen iristen denarentzat. Kantaizu! Itxaron! Ai, ez! Nire liburuak! Etorri ona! Denok batera indar guztiekin, tiratu! Itxaspera joan behar dugu, andereño. Liburuak behar ditut uarte hori aurkitzeko. Ez da errazagoa liburu denda batera joatea? Mesedez, andereño. Enaiz inor nire liburuak gabe. Ni liburuak, ni. Aurrak, prestatu murgil egiteko. Basatoz, Carlos? Ni ez, andereño. Dorozianen liburuak baino nahiago dut uartea aurkitu. Nahi duzun moduan, Carlos. Igo ingurak, aurrak! Importa ez pasaizu, andereño. Aukeran nik nahiago dut itxasondotik ahalik eta urrutien egon. Ez zait bat ere importa. Eta gainera horrela ez dugu Carlos bakarrik utziko. Ala badiozu. Eta hor geratu behar baduzue, jantzi hauek! Bai, Muski? Ideia ona, Muski. Irakasle titulua daukazu eta beraz misi hori bideratzeko gaizara. Aurrera! Egin egitekoa, autobusa! Itxi atakak! Ei! Ez luzatu gehiegi! Agur! Goazen uarte hori bilatzera Dorozian itzuli baino lehen. Ez da hobe izango hemen txarotea? Dudan hasten dena galduta dago. Galduta! Horixe da bakezkatzen nauena. Tira, Arnold, ez zaigu ezer gertatuko. Enekien itxaspean mendiak egoten zirenik. Liburuak hemen banitu, dena esango nizuke urpeko mendiei buruz. Zertarako nahi dituzu liburua gauzak aurrean izan da. Nire zorroa! Andereñok izkurne, hortxe ikusi dut! Bai, laster aurkitu ere. Guazen bera! Kanpora denok! Non eskutatu da orain nire zorroa? Antxe dator! Neuk hartuko dut. Hobeto pentsatuta. Hemendik, Ralfi. Zorroa hartu behar dut. Hemen dago. Oh, ez! Zer raio da hori? Zorroa hartu dit. Oh, hola, garroa! Gertu, baina ez bete-betean. Txipiroi bat da, ez olagarroa. Txipiroiak 10 erro izaten ditu eta olagarroak 8 bakarrik. Ba, zergatik etzaile deitzen 8 erroak? Oso ona, Ralfi. Niri bost axola zaitzen bat erro dituen, nire liburuak hartu ditu. Itzuli ona!
Ze ari da gertatzen? Lurrikara! Gorriak ikusiko ditugu! Hartu! Haidene! Ez! Nire jakinduriaren iturria! Kaldutu! Ezin daukatu. Zerbait gertatzen ari da hor behean. Agian bai, baina ezin da uhartea izan, uharteak ez direlako urpean egoten, ez da? Arnold! Nien naiz izan! Muski? Burbuila hoietatik dato! Horra hor Dorozianen zorroa. Aupa, ea eskolara itzultzeko maparik badagoen. Ja, Arnold, historiako liburuetan sartzear gaudeta. Ea zerbait aurkitzen dugun hemen gertatzen ari dena ulertzeko. Zorroa hemendik bera joan da, neuk ikusi dut, ziur nago. Animatu, Dorozian. Modu bat baino gehiago dago uharte bat aurkitzeko. Hotzak ikaraz nago. Zenbat eta berago, orduan eta hotzago dago ura. Autobusa ere, hotzak dago. Baina ura hotza badago, nola liteke tximinia itxurako tutu hauek beroak egotea? Oso ondo atera zaizu. Horrazpian zerbait egon behar du tutuok horrela berotzeko. Zure ikerketen arabera lortutako ondorio alduzu hori. Nola izango da ba nire ikerketen ondorioa? Ez daukat ikerketarako modurik. Asko zobeto. Galderak egiten jarraitu eta erantzunak jasoko dituzu. Dorozian! Behar bada horra bera joango ziren zure liburuak! Enoke nahi, arroila baten itxura dauka, eta itxaspea nahi zue. Gure Ralfiren beraren hitz gogoan garrietan, ez etxera itzuli, beisbol makila estreinatu gabe. Autobusera aurrak! Aurkituko altzuten Carlosek eta uhartea. Kia, guk baino lehen? Ez da metxetan ere, Dorotian. Itxasoa euren inguruan altxatzen zelarik, bazirudien lurrak leher egin behar zuela. Itxasoa dardarka sentitzen zuten azpian, eta gainazala urtzen usain zezaketen ia. Ze ari zara irakurtzen, sukalde liburu bat? Entzun hau hementxe esaten du. Lurraren gainazala arkaitz geruzez osaturik dago. Geruza hauek normalean astiro mugitzen dira, baina batzuetan geruza bat beste baten azpian trabatzen da. Eta gero, geruza askatzen denean lurra mugitzen sentitzen da. Carlos, Dorozianen moduan hitz egiten hasi zara. Mundua xigortutako bola bat dela imaginatzen dut nik. Eta gu hemen gaudela azal xigortu horren bizatiren erdian. Orduan zati bat beste baten azpira sartzen da eta... Ups! Lurrikara bat sortu duzu? Zer esan nahi duzu? Une honetan bi azal zatiren tartetik goazela? Ziur baietz, eta ziur hortxe daudela nire liburuak. Ez dago lekurik ordea, nola sartuko gara hor ba? Erakutsi autobusa, ekintzarako garaia da! Gehiegi da, haupa! Zure izenean hitz egin, Dorozian. Helduko gordenok! Erdi zapalduta noa! Gero eta beroago dago hemen! Gure inguruko argaitzak urtzen ari dira! Inongo dudarik gabe, aurrak. Urtzen ari gara! Hemengo beroarekin lurreko azala urtzen ari da! Eta hala behartu, Kixa. Izan ere zenbat eta barrurago sartu lurrean? Orduan eta beroago. Zeinek daki nola deitzen zaion urtutako arkaitzari? Arkaitzura? Magma! 1000 gradutik gora egongo dira hor kanpoan. Hortaz urtutako arkaitzak daude itxasondoan, zer da hau ordea? Uste dut badakidala. Bero handia itxasondoan? Askatzen diren arkaitz geruzak? Urtutako arkaitza mendiaren azpian?
batean gaude. Sumendi bat? Urpekoa? Oso ondo, Dorozian. Eta zuk zeuk asmatu duzu behaketaren ondorioz. Ongi etorri magma aretora. Sumendiaren bihotzera. Andereño, nola irtengo gara hemendik? Sumenditik kanpora, nola iruditzen zaizue? Eta orduan lurrin iturri erraldoia irten zen uretatik eztanda ikaragarri baten ondoren. Ixo, ezin dut gehiago jasan, Dorozian bilakatu zara. Dena dago liburuan idatzita. Usaindun gasak, lurrin iturria. Laba leherketak, Arnold, ez altzara konturatzen. Nire ikerketen arabera une honetan urpeko sumendi baten gainean gaude. Aienne, hobe nuen gaurretxean geratu banintz. Magma gora dator! Aireak gora botako gaitu! Itxaron pixka bat! Itxaron pixka bat! Itxaron pixka bat! Ba aldugu astirik! Urtuta dagoen harria sumenditik kanpora irteten denean, eta airearekin hasi oztu egingo da, ezta? Hala da dudarik gabe. Eta ozten denean, arkaitz gogor bat sortuko da, ez da ala? Arkaitz berria! Denborarekin bai? Gero arkaitz berri hori urpeko sumendiaren gainean pilatuz joango da, uraren gaineko aldera agertu arte. Eta hor daukagu, uarte sortu berri bat. Bai! Oh ez, utzi egin diogu igotzeari. Sumendiek tapoia daukala dirudi. Eta orain magmak kestutuko gaitu. Irten nahi badugu, bultzada bat eman behar diogu harri horri. Ezin dugu ezer egin. Oker zaude, Ralfi. Arriskatzeko ordua da, akatsak egitekoa. Denok urtzekoa. Jantzi magmaren aurkako trajeak, aurra! Sumendi bat pizten denean, gai pila bat botatzen du kanpora. Esaterako, errauts volkanikoa. Errauts volkanikoa? Apararriak eta haitzak. Apararriak eta haitzak. Eta laba. Lapa! Eta denak pilatzen badira... Atera ni hemendik! Ez, Arnold. Aterako da Carlos Uartea. Luffy! Bizitzan behin gertatzen da honelakorik! Bizitza amaitzen denean izango da. Tira, Ralfi! Ez etxi estuasunean zaudelako! Nire kaskoa hausten ari da, Arin! Ezin dugu mugiarazi, andereño! Laguntza behar dugu! Tira autobusa! Egin egitekoa! Buskatu du! Eman berriro autobusa! Bai! Juhu! Leher egiteko zerian dago! Une batetik bestera jaioko da Carlos Uartea. Lastima Dorozian hemen ez egotea. Edo zer emango nuke ez ikusteagatik. Bukatu alda! Orentxe hasi da, Arnold. Ezin dut sinetxi. Sumenditik arkaitz berria ari da sortzen. Hobeto esan da, uarte berria ari da sortzen. Gauzan dia galdu du oraingoan Dorozianek. Dorozian! Nondik irten zara? Dorozian! Ez dakizu ondo zenolako erupzioa galdu duzun. Ez dut ezer galdu, neu ere parte izan naiz. Non dira besteak? Nio, sekulakoa izan da. Gustatu zait erupzioarena. Eta, non dago andereño Kizkurne? Kaixo, aurrak! Juhu! Lurreratze polita, andereño. Carlos Uartean. Carlos Uartea? Dorozian Uartea esango duzu. Neuk aurkitu dut eta libururik gabe gainera. Baina ez zarete lehenak iritsi, begira! Muski?
Hona zure liburu zorroa. Harrigarria da nik hau esatea, baina poz handiz baliatu naiz liburuez. Bani aldiz eta behingoagatik, poz handizen naiz baliatu. Haze esperientzia! Liburu bat idatzi behar genuke honetaz. Muski uartearen aurkikuntza. Autoreak Dorozian eta Carlos. Esan nahiko duzu Carlos eta Dorozian. Ez Dorozian eta Carlos. Carlos eta Dorozian. Dorozian eta Carlos. Carlos eta Dorozian. Nik beti esan dudan lez, lurra aldatzen doa, baina beste gauza batzuk inoiz ere ez. Carlos. Carlos eta Dorozian. Dorozian eta Carlos. Carlos eta Dorozian. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Esan, Muski, nola sentitzen zara zeure uarte propioa duzula itsaso zabalaren erdi-erdian? Baina, beno, hau markatik kanpokoa da, ez aldakite oporretan nagoela. Kaixo, autobus magikoa, ekoizlea naiz. Kaixo, sumendiei buruzko atala ikusten egon naiz, eta niretzat behintzat sinestezina izan da. Badakit. Sumendi batek minutu batzuk baino askoz gehiago behar ditu urpeko mendia izatetik uarte izatera iristeko. Eta mendi horrek berriz, milaka urte beharko zituen hain handia izatera iristeko. Hala da, baina guk ordu erdi daukagu bakarrik guztia kontatzeko. Arrazoi duzu. Eta nik primeran ulertu dut nola sortzen den uartea sumendi baten erupzioaren ondorioz. Ondo, beraz badakizu itsasoko sumendiak eta lurrekoak berdinak direla. Enekien, baina orain badakit. Sumendian egotez ez dago zurik, beroa bakarrik. Horregatik urak ezin du itzali, ez da? Alaxe da. Baina sumendi guztiak ez dira sortzen harri geruzak bata bestearen azpian sartzen direnean. Ez? Ez, batzuk geruzak buskatzen diren lekuetan sortzen dira. Eta beste batzuk azaleko gune beroen gainean. Ongi, orduan ez zenuen sinetxiko aurrak sumendira inbeste urreratu direneko zatia, ezta? Jakina ba, telebistako gauzak. Denok dakigu benetakumeak ez direla sumendian sartzen ez inguruan ibiltzen erupzioan ari denean. Baita zera ere. Arrazoi duzu. Zer iruditu zaizu sinestezina orduan? Muskik bandera bat izatea eskuan, justu uarte berrira iritsi denean. Ez sinesteko modukoa da benetan. Baina gogoan izan, Muski ere ez da musken arrunta.